pertsonaia da Carmen. Carmen da berba gitxitan asko sufritu dauen emakume bat, gaztea zanetik. Eta jarraitzen da sufritzen. Bere bizitzaz da perreza izan, eta orduen emakume gogorra da, kanpotik, baina barruan bomba bat dekolako. Holan ikusten donik. Andrau. Nire bi pertsonaia egiten ditut pelikula honetan, nagusia Nestor da Carmen eta Ferminen semea. Eta, Nestorren tragedia handia izan da, gaztetan bere anaia bikia galdu zuela, hil egin zuten. Eta orduan, hasi da, zauri horrekin. Gainera horri gehituta, baserrian oso giro hotza dago, amarekin ez dauka ia bat ere komunikaziorik, aitarekin zertxo bait gehiago, baina oso giro hotzan da. Eta orduan pelikula hasten da, ezur batzuk agertzen direnean baserri kanpoaldean, orduan Nestori eta beste pertsonaia guztiei iragana ezinbestean mugitzen hasten zaie, eta horrek eramango ditu Nestor eta pertsonaia guztiak horri aurre egitera, ezta? Eta agian ies egin nahi zien pentsamendu edo memoria horri aurre egitera. Eta Aitor ezagutuko dugu bere gaztaroan, hil aurretik, eta da Nestorren anaia bikia. Nestorrekin alderatuta askoz ere pertsona impultsiboagoa, arriskatuagoa, burubakoagoa, baina amaren kutxuna. Igual horretan ere antza daukielako, ez da? Orduan, horraino, ez da komeni gauza ondirik kontatzi, baina... Niretzako oso gauza berria izan da. Sekula jatatuko hau holan beharreitea, normalean, zuzendariari badetot. Eta ze sentitu behar do momentu ontan, niri ez galdetu. Hoi zeuen gauzea da. Eta orduan oso laniteko oso modu kuriosua da, baina ikusten gabiz oso gauza potenteak ateratzen nahi direla. Adostu dau tonoa eta euskera aldetik beba, euskera mota bat oso konkretua, eta hortxe ibili gara. Adibidez gu bizkaitarrak izan da bat zetak eta Nafarroko zetak lantzen, beak egin daulena niretzako lehenengo aldia da. Eta orduen da kriston lana. Saiatu ginen, saiakera egin genuen esaten, eta bizkaitarrak izan da ezin da izan, danok, baina, klaro, gu bizkaitarra baginen, pelikula guztia bizkaieraz izan behar zen. Orduan, baina guretzat, eta ez, berak baseukan buruan, ez da ipatzen, baina, Gipuzkoa, Nafarroa... Eta holoko homogeneidade bat mantentzea. Eta polita da, sekarri dau bere arbizuko euskeraren zantzu batzuk, ez da arbizuko euskera, baina zantzu batzuk badauz, eta guretzat aktore moduan ere, beste erronka bat izan da. Definitzen dau, pertsonaia definitzen dau. Informazio bat ematen da pertsonaian. Gagiz dana grabetan zatike. Horren klaru dekonez, zuzendariek horren klaru dekonez, batzutan ez dakigu galtzen dugu aputxo perspektiba, segabiz piezaka. Da puslea osatzerakoan, batzuten ez dakigu, ostras, zein da hau, gatza da, sekuentzia baten barruan, irudi oso konkretuekin osatuta dau. Eta igual da, begirada bat, oin bat, esku bat, eta eskailera bat. Orduan, klaro, grabatu ostean sentsazioa eukigen duen egun baten, baina ulertzen da sekuentzia honetan kontatu nahi izana, eta gero orduan Ane Muñoz eskriptak erakusten dozku bere dokumentua, dala sekuentziako plano bakoitza, kaptura batekin. Eta orduan ikusten dugu komiki baten moduan, eta esaten dugu, ulertzen da, eta gainera oso modu iradokitzaien, ez da? Orduan, gauza purba, da pelikula horietako bat, nun emaitza oraindik inkognita bat da. Hori polita da ere, bai. Nolabait begira den pelikula bat da, gehiago, ez? Thriller bat baino gehiago beltza da, esan dezakegu, ez? Da genero beltzekoa. Eta genero beltzaren barnean, esan dezakegu dela istorio beltza ere bai, ez? Azkenean, ez? Oso pertsonaiak tragedia baten barnean biziko balira bezala jokatzen dute, ez? Nik uste elementu ezberdina ditugula eta pixkat ere nolabait
generoa ere porosoa bihurtzen da hor, nolabait. Ez da genero soil-soila, baina nolabait tragediak ere parte handia doka, ez? Labur esan dezakegu dela mendeku gotz baten historia, holako zerbait, esan dezakegu, azken finean. Beste 3 aste terdi dazkago oraindik aurretik, eta urriaren amaieran akabatzea da ideia, eta momentuz behintzat, pentsatutakoaren barnean gabiltza. Nafarroak loko bai beran, egon gara baita Hondarribin, gero Zinealdeara joango gara Platora, ere bai, eta Hernanin ere egon gara. Eta hor gabiltza. Gero berari itzuliko gara baita ere, eta nola baita hemen gabiltza. Bidasoako zonaldean eta Gipuzkoako ipar-ekialde edo